Aitz Aiende Iturrebero taldeko txirrindularia gaur irabazle Araian, Euskal Herria txapelketan zorionak. Lasterketa polita, zirkuitu ederra, baina pixka bat nerviosu zeren estretsua izan ez, eta azkenean erorketa izan da. Suerte daukazu, nola ikusten duzu lasterketa, nola ikusten duzu? Ondo. Ezei gustatu asko zirkuitua, oso zen pixka bat itxusian. Ni nahiago ditut zirkuito pixka bat ez hainbeste bira, gehiago rutaskoak. Nola ikusi duzu azken kilometroa, entzun dugu irratian erorketa izan da, liberatu duzu, atzean zegoen, nola moldatu duzu erorketa? Azkenengo kilometroan jendea oso urduri zegoen eta uste dut dromedarioko batek beste batekin engantzatu dela eta montonera bat sortu da. Eskerrik asko eta zorionak. Zuri, eskerrik asko.